Bueno, hasieran minutu batzutan liburuari buruz hitz egingo dut, saiatuko naiz, espero dut lortzea hemen planteatu dituzuen gaiak aipatzea, klabe horiek ematea 10 minututan. Eta ondoren Bizkaikoa alde batera utzi eta Gipuzkoara etorriko gara eta Idoiarekin halako elkarrizketa bat izango dugu. Nik galdera prestatu ditut, berak erantzuna prestatu ditut, eta ea zer ateratzen den. Berdea da more berria, Bizkaiko goitzetako grebalarien testigantzak. Hori da liburuaren izenburua, eta elkarlanean egin dugu, sindikatuaren Robles Arangiz fundazioak, eta argiak. Eta hain justu ni argiako kazetaria naiz, eta niri egokitu zitzaidan liburu hau egitea. Hori esan da, hasiko naiz, detalle batzuk ematen, Bizkaiko greba hori zer izan zen. 2016ko martxoan hasi zen greba bati buruz ari gara, 378 egun iraun zituen, eta gainera ez zen segidan izan. Kalkulatu urte eta erdiko prozesu bati buruz ari garela. Prozesu esaten dut, greba izan zen, baina gero kontatuko dituen gauzak ulertzeko nik uste dut balio duela denbora tartea aipatzeak. Grebalariak gerokultoreak ziren, eta horra aipatu nahi nuen pixka bat gerokultore hitz hori, ez? Gerokultore, zer esan nahi du horrek. Geriatriako laguntzaileen, zaharren zaintzaz eta osasunaz arduratzen diren langileen lanbidearen izen teknikoa da hau. Eta esanguratsua da izen teknikoa ia erabat ez ezaguna izatea eta ia beti zaintzaile hitza erabiltzea. Lanbidearen prestigio aularen adierazgarri dela iruditzen zaigu. 100 eta 100 grebalari izan ziren, orduko hartan, esango dugu kalean toki nabarmena hartzea lortu zutela, borroka kalean egin zuten, eta era berean edabideetan ere leku hartu zuten, ezta? Asko kostata, baina lortu zuten haien lan gatazka feminista sozializatzea. Eta zergatik esaten dugu greba feminista izan dela, ez? Bizkaiko greba hau. Langile ia guztiak emakumeak diren sektore bati buruz ari gara hizketan, 185 gutxi gora bera, sektore feminizatua eta prekarizatua. Pixka bat kontatuko dut nondik datozen, ezta? 2016tik atzera egingo dut pixka bat ulertzeko zein izan den evoluzioa. Beraiei galdetzen badiezu langileei 2003 urtean zenbat irabazten zuten, elkarrizketak egin nituenean hori gertatzen zitzaidan, beti gutxi gorabehera 600eko zifra bat aipatzen zuten, 600 buruan hori zeukaten, hori aipatzen zidaten. Lehenengo lan hitzarmena 2003-2005 izan zen, eta hor 3-4 urtetan 900 eurotara iristen ari ziren, ezta? Hori kontatzen zidaten. Eta 1800 orduko kopurutik, urteko kopurutik, 1700era jeisten ari ziren. Gaueko eta jaiegunetako lanaldien gehigarriak lortzen hasi ziren, eta 20 minutuko atsedenari buruz hizketan ari ziren. Oraindik ere batzuk hori lortzera ez dira iritsi, baina gai horiek orduan atera ziren. Hona etorrita 5. hitzarmenera, alegia 2016kora, langileek esango dute, nahi ala adierazten zidaten, sektorea duintzeko ordua iritsi zela. Eta gero horretan patronala zur eta lurre gelditu zen lehenengo negoziazio mahaitik. 1.200 euroko soldata, gutxienez, ari gara aipatzen, urtean 1.592 ordu, baja garaian soldata 100 egun kobratzea, igandeko plusak 32 eurotik 57 pasatzea. Kontua da, 2. negoziazio mailan langileak altxe egin zirela. Ez zegoen ezer egiteko. Eta oso ondo esaten zuen, Soraya Garziak, langile liberatuak,
liburuan bertan jasota dago eta horrela esaten du, ez? Patronalak lortu du emakume izaera ematea borrokari, zeren emakume gisa tratatzen gaituzte, ez langile gisa. Grebalariek soldata arrakala gainditzea eskatzen dute, beste hainbat sektorek dutenaz gain ezer berezirik ez, pareko tratua. Negoziazio maietan parean dituztenei ordea, inoiz etzaile burutik pasa emakumeaiek eskatuko dizkietenik ekonomikoki independiente izateko moduko soldatak. Pixkat atzera egingo du berriz, 3. hitzarmenean 2009-2012 gabiltza, orduan patronalak susta aurpegia jarri zuen, ezta? Soldata igoera eskakizuna entzun zuenean. Baina orduan ulertzeko gai zen, ari gara hitz egiten 600-900 euroko soldatez. 5. hitzarmenean esango dugu jokoz kanpo gelditu zirela. Pixka bat laburbilduz, sindikatuak hobekuntza zehatzak eskatu dizkio patronalari, baina horrez gain, 5. honetan, sistema matxista eta patriarkalean harrapatutako emakumeen egoera bistaratzea lortzen da. Bai, ez gaitezen ahaztu zein sektoretaz hitz egiten ari garen. Dagoeneko hitz egin dute horri buruz, ezta? Zaintza lanak egiten dituzte, emakume hauek, ez da kasualidadea, zaintza oinarri duen sektorean ia denak emakumeak izatea, grebalariek beraiek esango digute. Badirudi etxean eginarazi digutenaren luzapena dela, ez? Orain egiten ari garen hau. Gizarte matxista honek rol horixe eman die emakumeei, zaintza lanak bere gain hartzea. ADN-ean balute bezala. Eta noski borondatez eta doan, ezta? Eta ara non halako batean zaintza lanak ordaintzen dizkioten emakumeari. Lan merkatuan sartu eta langile bihurtzen da. Ordaindu bai, baina gaizki. Egoitza horiek, erresidentzia horiek kudeatzen dituzten patronalen planetan ez daude soldata duinak, lanbaldintza duinak. Esan dugu emakumeak direla langileak baino gehiago, ezta? Izatekotan ere zaintzaileak. Eta beti esaten da, total, beti egiten duten egiteagatik, diru pixka bat jasoko dute eta nahikoa da, ezta? Esaldi izarra nire elkarrizketetan zen, ez nik esan da, baizik eta nik entzuten nuena zen, senarraren soldataren osagarri. Hasierako hitzarmenei buruz hitz egiten nuenean entzuten nuen hori, gero gutxiago, baina baita azkenengo hitzarmenari buruz hitz egiten zidatenean ere ateratzen zen gai hori. Bai, patronala aipatu dugu, baina fokoa ez dugu hor bakarrik jarriko. Benetan beharrezkoa den lan bakarra zaintza da. Gizakiak derrigor behar du. Zaintza erdigunera ekartzeko ahalegina egin dute emakume langile hauek eta neurri batean lortu dute. Bide horretan patronalaz gain, beste jomuga interpelatu zuten, bidean zuten beste jomuga, eta hori zen Bizkaiko Foru Aldundia. Grebalariek salatuko dute zerbitzu publikoak pribatizatzeko ildoari heldu izana, eta bizitzan oinarrizkoa dena negozio iturri bihurtzen utzi izana. Ez zuten lortu Foru Aldundiarekin harremanetan jartzerik, diputazioaren ustez, gatazka enpresen eta langileen artean konpondu behartzen. Beste gai bat, beste puntu bat. Orain arte esan dugu langileek haien lanbaldintzak hobetzea eskatu zutela greba luze horretan, ezta? Bada, haien egoera hobetzeko eskatzeaz gain, ozen adierazi zuten egoiliarrak ez zeudela ondo zainduta. Protesta egin zuten zaharrek zaintza duina merezi zutelako eta langileen hobekuntzak eskatzeaz gain lan esku gehiago eskatu zituzten. Kasu honetan ratioak, ezta? Langile gehiago erresidentzietan. Orduan, ondo zaindutako zaintzaileak, ondo zaindutako egoiliarrak lotura segituan ulertu zuten hain justu egoiliarren senidek adibidez. Eta greba hartan bertan, greban ari zirela, babestu izeneko elkartea
sortu zuten, hain justu, grebalariak babesteko. Greba feminista, borroka feminista, beste olako apuntetxo bat. Ahalduntze feminista baten lekuko izan ginen, greba honetan, enpoderatze individual eta kolektibo bat. Eta hori da niri kontatu didatena, eta hor jasotzen dela liburuan, ezta? Neuk ezagutu nituen, elkarrizketak egin nituenean, bi perfiletako emakumeak. Batzuk ziren, eskarmentuko emakumeak, lan gatazketan ohitutakoak, eta baita borroka feministetan ere, ezta? Esango dugu sindikalismoan eta feminismoan zaildutako emakumeak zirela. Beste batzuk, bestelakoak ziren, batzuk gazteak ziren, lanian hasi berriak, haien egoera laboralaz kontzientzia gutxikoak, esango nuke, eta batzuk ez da feministak ere ez ziren. Gazteak batetik eta gero helduak ere bai, haiek agian bazekiten zein egoeratan ari ziren lanean, baina burua altxatzeko indarrik ez zuten. Beldurra zeukaten lana galtzeko, etxean seme-alabak zituzten, asko banandua ziren, dibortziatuak, askotan sumatzen zen hori, ez beti menpekoanen rola jokatu izan zutela lan esparruan eta bizitzago beste esparruetan ere bai. Eta zer esan nahi dugu, esaten dugunean ahalduntzea lortu zutela, ez? Greba horrek neurri batean balio izan zuela horretarako. Esango dugu beldurra bazter batean utzi zutela, bazekiten galtzeko bazutela, borreko hartan, baina hala ere konturatu ziren isiliko egoteak ez zuela zertarako balio. Esango nuke ausardiaz bete zirela, baina era berean kontzientzia hartu zutela. Ordura arte, langileak bere lantokiko arazoak ditu buruan, ez? Beraiek horrela kontatzen ziaten. Eta beraien erresidentzian gertatzen zena konpondu nahi zuten, ez? Bertako arazoak. Ez dira jabetzen alboko erresidentzian arazo berberak dituztela. Arazoak ez datozela zerutik, eta zerbaitek eragindakoak direla, ez? Gizarte eredu oso bat dagoela atzean. Egunero egoitzan ikusten duten zuzendariaz gain, aurrez aurre duten makineria guztia ezagutzen hasiko dira. Ikasketa prozesu trinko bat izan zela esan dezakegu, noski batzuentzat, esan dugu, batzuk eskarmentu handiko emakumeak, beste batzuk ezain beste. Bakoitza harrapatu zuen puntu batean eta bakoitza egin zuen bere bidea. Eta alduntze kolektiboa, izan dugu, nire egoitzako arazo ezkezkatzetik pasatzen dira Bizkaia osoko sektoreko errealidadea buruan izatera. ELA sindikatuak ordezkari sindikalen sare potentea osatu zuen, ordezkari hauek elkar ezagutzen zuten aurreko urteetatik. Sare horretan lidergoa ordezkari sindikal emakumeek hartu zuten, bai negoziazio mailan, sindikatuko batzarretan, eta ez da beti hala izan. Neuri gertatu zait, elkarrizketetan nola atzera jotzen nuen eta 1980ko hamarkadako kontuekin hasi nintzen, nire lehenengo solaskideak gizonezkoak ziren, urte haietako gauza kontatzeko. Sektorearen aldeko apustu egin zenean eskarmentuko gizon sorta bat jarri zuten sektoreari tiratzeko. Urteak pasala, lidergoa hartuko dute emakumeek, ezta? Emakumeak agertzen dira, erabakiak hartuko dituzte, eta oso nabarmen hori ikusi da azkeneko greba honetan, 2016koan. Somatzen nuen elkarrizketetan nola sutan jartzen ziren elkarrizketatu nituen ordezkari sindikalak, sindikatuaren txotxongilo izan direla entzuten zuten bakoitzean. Bukatu dut. Bixi. Orain lasaiago, nahi nuen azkarregin hau, gero lasaiago hartzeko hau. Esan dugu, Bizkaitik Gipuzkoara egingo dugu salto, ni baino hobeto jakingo duzue, greban dira, Gipuzkoako zaharren egoitzetan,
Eta, bueno, saiatu gara hainbat galdera prestatzen, gaurko gaiak jorratu ahal izateko, ea nola ateratzen den. Hasiko gara pixkat zaintzaren gaiarekin, gai horrekin lotuta, bueno, pixka bat, kokatzen hasteko nik galdetuko nizuke zuen lan eremuko, askotan aipatzen dezuena, ez, prekariedadea, bai, baina zein dira lan baldintza horiek, ez, zuen sektorean bereziki eragiten duten lan baldintza horiek. Bueno, egunon guztioi eta... Bueno, egunon guztioi, lehen da bizi, eta eskerrik asko egon bidatzagatik foro honetara. Eta honintzaren galdariari erantzunez, nik uste lehen da bizi kokatu behar dugula gure lan eremua zaintza bera dela, ez? Gure sektoretako langileek zaintzan aritzen dira, nire naiz berriz errepikatuko zaintzaren irakurketa, sexuaren araberako lan banaketa eta guzti horretan, eta zentratuko naiz lan baldintza konkretuak. Nik uste, azken aldizkarian ederki laburbiltzen zela zaintzaren baldintza prekarioak, ez, izenburuak ala zioen, zaintzaileak prekario bizi eta zainduak prekario bizi iraun. Ezaugarriak, behin eta berriz esan da hemen gaur, emakumeak betetzen duten lana dela, emakume bezala ikusten gaituztela, ez langile, eta horretan, nahiko nuke ekarri Gipuzkoan azken boladan, edo orain 2 hilabete batzar nagusietako politika sozialeko batzordean Lares elkarteko patronaleko presidenteak, lehendakariak esandakoa, ez? Eta berak holako adierazpena egiten du. Bikoitza kobratuta ere, sektore hau ez litzateke inoiz maskulinizatua izango. Gizonezkoei ez zaigu inporta emakume batek ukitzea eta garbitzea. Baina emakumeei ez zaie gustatzen gizonek ukituak eta garbituak izatea. Bueno, nik usten dut honek bintzet gure gizartearen parte batek zaintzaren inguruan da zaintzaien inguruan duen ikuspuntua isladatzen duela garbi, ezta? Esan dut, emakumeak, askotan migranteak, erresidentzietan agian asko, baino beste sektore batzuetan baino gutxiago, hau da, guk gutxi gara berako datua 25 migranteak direla baloratzen dugu, etxezetxeko laguntzan gehiago dira, 50 bat, eta hortik gora etxeko langileen kasu, ez? Beste ezaugarri bat, behin-behinekotasuna. Behin-behinekotasuna 30 inguruan kokatzen dugu, nun negozio segurua den esparru batean. Hemendik 10 urtera, biztanleriaren 75 urtetik gorakoak biztanleriaren 2-erenak izango gara. Gainera, bakigu zaintza zerbitzu publikoa dela, baina bere garaian apustua zein izan zen privatizatzearen apustua, eta hor negozioa ikusten denean behar sozial bat, horra datoz enpresariak ere, ez da. Eta hor gaina negozio segurua da, badazkazulako egoiarrak bai ala bai, eta beste alde batetik finantzazio publikoa delako. Hein handi baten, honen finantzazio publikoa da, 185 baino gehiago, Gipuzkoaren kasuan kontzertatua delako, eta Bizkaian ere zerbait gutxigo, baino negozio segurua da, ez? Bestalde, lanaldi partzialak. Lanaldi partzialak, nik uste dut sektore prekarizatuetako beste ezaugarri edo ama komun bat dela, ez? Lanaldi partzialak eta malgutasuna. Gure kasuan, residentzien kasuan, 17 turno ezberdin izatera iritsi gaitezke. 17 turno ezberdin. Eta horri, gehitu behar zaizkio, dobleteak, hau da, 2 aldiz lanera joan, egun berean, pertsona berdina, justu lan gehien dagoen tarte horietan, eta batzutan 3 aldiz ere juten da zaintzaia residentzi berberara. Eta, gero, lanaldi partzialen kasuan, 160ko lanaldi partzialetik berak izaten dira normalean kontratuak. Zertarako, hortik aurrera, malgutasuna izateko, behar dudanan arabera, deitzeko, eta gero plurifuntzionalitatea ere hor sartzen da, ez?
Gero, lankarga fisiko izugarriak, hori nik uste dut behin eta berriz agerian geratzen da, ratioak zaharkituak daudelako, 98 urtekoak. Eta, bueno, hemen gure sektorean edo residentzietan zaintzaileari eskatzen zaion betekizun garrantzitsuena edo gaitasun garrantzitsuena, zera da, ahalik eta denbora gutxienean, lan gehien ateratzeko gaitasun hori, ezta? Bueno, azken bola da, nik uste, bolo-bolo da bien gaia dela zaintza, eta behin eta berriz, zaintzaile batek 15 minutu ditu egoiliar bat esnatu, eta gozaltzera eramateko. Hau da, atea jo, sartu bere gelan, pertsinak iriki, kendu bere segurtasun barrak, maindireak, jaiki, altxatu beto esan da, dutxatu, batzutan dutxatu, bestatuan normalean ez dute dutxatzen, dutxarak 3 minutu gutxora bera zehazten dira, finkatzen dira dutxarako, eta prestatu, eta apain jarri, hortza jarri, eta gozaltzera, ez? Orduan hau guztia 15 minututan egin behar izaten dute zaintzaileak. Etzan dudan bezala, dutxarik ez badago, 12 minutu. Bale? Gauetan, lankarga hauen inguruan ari naiz, gauetan, 135 egoiliarren residentzi batean, 2 langile egoten dira, gauean. Eta 5 pisutako erresidentzi batean baldin gaudere, 2 langile, 135 egoiliar tratatzeko edo hartatzeko. Honen arira, lan ez dagoaren arira, nik uste ikuspuntu humanogo batetik gure lan hori, edo zaintzelen lan hori, egin beharraren premia, Paloma More, uste Madrileko Unibertsitate Konplutenseko ikerlari edo kide bintzete bada, eta berak ikerketa bat egin du, nun cuidados en cadena, cuerpos, emociones y ética en las residencias de personas mayores. Eta oso interesgarria eta oso komenigarria hemen zaudetenak irakurtzeko. Ez daukagu denbora gehiago hortan sakontzeko, baina ideia batzuk azpimarratzeko zertan zentratzen da. Lanaren antolaketa. Lanaren antolaketa, berak esaten du organización del trabajo, cuidados en cadena, ez? Pertsonak zaintza kateko edo produzio kateko produktu gisa tratatzen direla gaur egun erresidentzietan, ez? Kategoria bakoitzari, langile kategoria bakoitzari, zeregin batzuk egokitzen zaizkio, eta behin eta berriz ekintza hori errepikatuz, egoiliar guztiak pasatzen joaten dira, eta hori bukatutakoan beste zeregin batera pasatzen dira hauek. Horregatik oso ohikoa da, erresidentzietan lan egiten dutenak eta dugunoak, entzutea ez, hacer la persona, hacer el comedor, hacer las habitaciones, horregatik, produktu gisa tratatzen dira. Bestalde betetik lan denbora. Zaintza merkantilizatzen denean, denbora dirua da. Eta aldagai horrekin jokatzen da. Ze adibidez, beste esparru batean edo etxean zaintza nola ematen da. Normalean egoiliar edo zaindu horren beharritara egokituz. Hemen berriz, lana, dirua nola dan, lana antolatu behar da, erlojupean. Eta horrek ere, azkenean, erlazio hori deshumanizatzen du erabat. Eta gero, behin da berriz, txosten horretan agertzen dena da, langile falta eta gainkarga izugarria dagoela, residentzietan. Eta horrek, lanari lotutako osasun arazoak dakartzela berarekin, noski. Ze askotan presa horrek edo erlojuaren menpeko lasterketa horrek norberaren indarrez jasotzea ekartzen du pertsona eta 2 eta 3 aldiz egunean. Horrek, azken bizkarreko arazoak, eskumuturretakoak, besotakoak, hemen nik uste esan dugula lehen ere esan da, ez? Lan profesionala ez dago rekonozituta, eta hauek azkenen gaixotasun edo kontingentzia arrunta bezala konputatzen dira. Ikerketa hortan bertan, garbi geltzen da, langileen 50% baino gehiago izan dituela olako arazoak. Adibidez, ikerketa hortan ez dut esan, baina horrik egiten ditu Palome More honek egiten duen ikerketa horretan, 2 erresidentzi jartzen ditu baztergai, bat Madriden dagona eta bestea Parisen,
Eta, bueno, langile elkarrezketak, zuko nintzak egin izan dituzun bezala, elkarrezketak egiten die, eta gero aldi berean, eguneroko lanean beraiekin ibiltzen da, ezta? Eta hor ere, esan, elkarrezketatu horietatik, erdia baino gehiagok izan duela lanarekin lotutako istripu edo gaixotasuna, ezta? Honi gaitu behar zaio, asko eta asko, emakume asko eta askok 35 urte baino gehiago dituztela. Eta geroz eta emakume gehiago izaten dira despedituak erresidentzietan, beren lana egiteko gaitasuna ez dutelako eta inkapazitate bat ez dielako ematen. Askotan deskantsuare zaie ordaintzen, esan dugu kasu batzuetan 20 minutu bat dituztela, ez? Besteetan legezkoa bai, besteetan ez. Gero, jasen dituzten arrisku biologikoak hor daude baita ere. Eta gero, ezin dugu ahaztu, eta txosten horretan garbi geltzen da baita, lan honek duen karga emozional handia, ez? Eta lan emozional hori ikusezin eta isildua dela, ez? Normalean. Eta normaletik esango duta soldatak, nik uste soldatak Gipuzkoan jornada oso batean 1.200 euro eraman ditzakela zaintzaile batek etxera, baina arazoa da, hasteko eta behin, jornada gehienak partziladak direla, eta beste behin, sektore maskulinizatuekiko dakagun aldea 130 dela, hau da, 6.000 euro irabazten ditugula emakume izateagatik. Eta hori, pixka daukagun panorama residentzietan, orokorrean, Gipuzkoan. Eta nolakoa izan beharko luke? Ikusten dizut erantzuna motxagoa jarri duzula, ez dakit nola lortuko duzun hori egitea, baina... Nik uste erantzuna erresa dela, ez? Azken finean, nik uste guk negoziaketa honetan ere, gure erronka nagusienak, lehenik eta behin, instituzioek eta gizarteak berak zaintzaren aitortza bat egitea hori bai ala bai. Eta gero, bestalde, diruz ordaindu daitekeen hori, hitzarmenean behintzet, lanaldi partzialde horik osotara pasatzea, edo behintzet beste nolabait organizatzea, nun lanaldiak 7 eta 10 ordutan antolatu daitezkeen, ez? Bestalde batetik egonkortasuna, noski guk esan duguna, ez? Hemen negozioa bermatua da, eta gero lan osasunean pausoak ematea. Lan osasunean pausoak ematea, gehien bat erratioak handitzea eta lan karga gutxitzea, ez? Horrek nolabait ere, zainduak diren horiei, ematen zaien erlazio hori humanogo egiten duelako, horretan ere nik uste asko daukagula egiteko, daukatela, eta nik uste horiek eta gero soldatetan esan dudana, gaur egun 21. mendean ez da onargarria emakumeok horrelako soldatarrak ala bat peiratzea gizonezko sektorekiko. Kasu honetan geroago ideia hori geratuko dugu, baina pixkatola pintzela da moduko batzuk ematearren. Bale, beste kontu bat, uste justu puntu hau aipatu dute Bizkaiko liburua dela eta ez da, langileentzako lan baldintza duinak eskatzen dituzue, baina era berean esaten duzue langileek lana duin egiteak egoiliarrak duin zaintzea esan nahi duela, ez da? Horre bat duela beste ondorio bat. Nahiko nuke pixka bat azaldu harreman hori, ez? Eta gainera hor bada kanpaina bat, ez da? Bete-betean zaindu nazazu 2 orduz, uste oso ari da. Ere bat lotuta dago, nik uste hemen behin da berriz, ez? Behin da berriz agertzen den gaia dela lankargen gaia, eta horrek ze ondorio dituen ematen den arreta edo zerbitzuren kalitate horretan, ez? Zer beharko luke hobetzeko? Noski, nik esan dut, lan baldintza individualak zeintzuk izango lirateke, baina bestalde lankargak arintzeak ere esaten ari naizena, ez? Azkenen pertsonak, adinekoak kasu honetan, pertsonak bezala tratatzea, eta ez gauzak eta ganadua bezala. Izan ere, askotan azten gara, baina hauek bizia bat dute, ematen du, residentzi baten sartzen direla, bere azken eguneak igarotzera, eta hor aparkatuta gelditzen direla, eta kitxo ez, nolabait ere, askotan, hor dagoen bitartean, hor dago, eta arazo gutxigo daukagu senideok. Piskat, alo bruto esan da, baina hori da benetan gertatzen dena.
Eta hori, kontuan izan behar dugula, hori pertsona direla, eta hauek sentitu, negar egin, azkenen komunera juteko gogoa badutela tokatzen ez zaienean, eta eta elkarrizketa bat ere eman nahi dutela, eta askotan zaintzaileak ibiltzen garen moduan gabiltzelako, ez daukagu astirik elkarrizketa bat bera izateko behiekin ere, bai, ez? Beti itxaron pixkat, horrein txinator, itxaron pixkat, eta orduan pixkat, hortan, nik uste erronka handia daukagula. Horren arira, atzo zerbait aurratu zuen Igorrek, gu kanpaina bete-betean gaude, Rationen kanpaina, eta Rationen kanpaina horrek, izenburua zaindu nazazu 2 orduz, eta, mezu provokatzailea jarri dugu kanpainari. Esango duzu, horrela baldin bada gauza, ez? 2 ordukin guk, ez? Zaintzari ematen diogu, ez dakit, giza balio hori, ez? Edo humanogo izateko trataera hori. Ez, baina nolabait ere guk egin duguna da, aspaldiko errebindikazio bat da ratioen handitzarena, ez? Eta, askotan, ez dugu jakin izan, edo, momentuan etxen dituzu gauzak, momentuan dituzun baliabidekin, ez? Eta askotan sartu izan dugu ratioen aldarrikapena plataformetan, ez? Negoziazioa tokatzen zen einean, plataformetan sartzen genuen, eta horrek ez zuen bilera bat bera ere aguantatzen, ze beti ere patronalak ematen zuen erantzuna, zera zen, hau ez da gure eskuduntza, hau Eusko Jaurlaritzaren eskuduntza da, eta Diputazioen eskuduntza. Beraz, hor geltzen zen, eta beti gure aldarrikapena hori izan da, ratioa gehitu. Eta guk ikusten genuen federaziotik behar bat ratio horiek gehitu esan bai, baina zenbat gehitu behar ditugun eta konkrezioa iristeko, ezta? Horretarako, lantalde bat osatu genuen, eta azterketa bati ekin genion, lehen da bizi, Eusko Jaurlaritzak indarrean dagoen legedia 98 urtekoa da, eta horren ondorioak atera genitun, lehen da bizi, erratio horiek soilik zaintzaile eta erizainentzat daude definituak, eta garbitzaile eta sukaldarintzat ez, langile guztientzat ez daude definituak. Eta gero, esan behar dugu, evidentea da gaina, ez? Erratio horiek oso obsoletoak edo zaharkituak gelditu direla, kontutan hartzen baldin badugu, gaur egun, residentzi batea sartzen den adinekoa zein egoeretan sartzen den. Esan dugu, bere azken egunak pasatzera sartzen dela. Eta menpekotasun egoera normalean oso handian eta dementzia kasuekin, eta horrek azkenen lan gehiago edo dependentzi gehiago izateak ere harreman gehiago, arreta gehiago eskatzen du, beraz, 98ko erratio hori ere gehitu bertzaio, ez? Zaindu izateren menpekotasun perfil hori handitzea. Hori guztia esan da, jakin gero diputazio bakoitzak dekretu zarkitu honi bere partxea jarri dizkiola, eta horren arabera herrialde bakoitzean desberdintza esanak ditugu. Orduan, besterik gabe, ratioa guk hemen definitzen dugun bezala da zaintza denbora pertsonarekiko, hau da, zaindua den pertsona horrekiko, ez? Eta guk egiten dugu, zehaztasuna jo, kategoriaz kategoria. Orduan, zaintzaileetan zentratzen gara gehien bat, besteak aztu gabe noski, baina, kolektibo handiena delako, eta hemen, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Nafarroako egoerak ateratzen ditugu, ez? Danak, minutu pertsonako ateratzen ditugu, ze, hemen legedi bakoitzak aspaldi esan zidaten, que peras con limón no se podía mezclar, eta evidentemente, pixkat egin dugu baita lan bat, badana parametro berdinetan jartzeko, ezta? Orduan, Gipuzkoan 24 ordutan edo egunean, adineko bati dedikatzen zaion, zaintzara dedikatzen zaion denbora, justu, 82 minutu dira, ezta? Ordu eta erdi, 2 minutu gehiago. Ordu eta erdi eskaz. Bizkaian ordu bete. Eta Araba eta Nafarroan ere, esango nuke ordu eta erdi eskaz, 88 minutu. Eta lehen esan dudan izenburu hortan, izenburu edo kanpainari izena ematen dion lelo hortan, 2 ordu zaindu nazazu gutxienez den hortan, hori aplikatu ez gero, Gipuzkoan, gaur egun dugunaren
langile kopurua baino 130 gehiago beharko genuke. Bai? 130 gehiago. Bizkaian, doblatu egin beharko genuke langile kopurua. 2 ordu dedikatzeko, Eta Araba eta Nafarroan 151 gehikuntza ekarriko luke gure aldarrikapen horrek. Beraz, nik uste esan dudana, gure eskara aldarrikapena provokatzailea da, badakigu horrekin ez dugula zaintza residentzietan nahi dugun bezala eman, baina nik uste honek ere pentsarazi behar digula zaintzaren inguruan daukaguna. Gero, kategoriak ez aztearren, kategoriak ez aztearren, erizaina, garbitzaile eta sukalderetan ere, ratio konkretuak definitzen ditugu, erizainetan egunean 24 ordutan erizaina erresidentzian egotea, gaina normalan ez dagoten. Gero garbitzaileak kasuan, kolektibo horretan, 150 handitzea, eta sukaldaria o sukaldean, sukaldari bat izatea 50 egoilarrentzat. Gaur egun, sukaldari bat 150 egoilarrentzat dago, mota desberdinetako menuak prestatzen erresidentzi batean. Bueno, hau nintzai atoka eman nita, así que banijo bagoaz azkarrago. Amar minutu dauzkaguta. Zehaztasun asko eman dituzu, pixkat galdera orokorragoak. Zaintza erdigunera ekarri nahian zabiltzate, hainbat eragile, esango dugu, sindikatuak, mugimendu feminista. Azken urteotan lehen lerrora ekartzeko aurrera pasoak eman diela uste aldezu? Nik uste bai, ez. Lehen komentatzen genuen, orain dela urte batzuk agian zerbitzuaren kalitateaz hitz egiten genuen, baina gehiago kokatzen genuen gure aldarrikapen zehatzetan, ez da? Ni esaten naiz, negoziaketa tokatzen den bakoitzean eta kaleratatzen garen bakoitzean. Baina nik uste, orain honetan, azken boladan, lortzen ari garena da, lan baldintzatatik haratago erreflexioa jartzea, ez? Zaintzak zein nolako zaintza nahi dugun, nolako zaintza behar dugun, eta horretan nik uste, gaur egun, zaintza bogan dagoela gizartean. Horretan ere lagundu, ernoski, Bizkaiko egoitzetako gatazkak inflexio puntu bat jartzen dula, zuk Zerrorrek egindako liburu horrek ere, nik uste oihartzun handia izan duela gizartean, eta horrek ere lagundu digula sensibilizazio kanpaina, egiten ari garen sensibilizazio kanpainan, eta gero, nik uste borroka guztiak direla aportazio, ez? Gero, nik uste ezin degula astu martxoak 8 olatu horrek ere, obligatzen gaituela, ez? Hortan sakontzea eta zaintzare erdigunean edo lerrora eramateo lan horretan, ez? Eta, nik uste sindikatua horretarako tresna garela, ez? Eta horretan ari garela. Eta bidelagunak, martxoaren 8 aipatu duzu, nik aipatu dut mugimendu feminista eragile nagusietakoa dela, bidean topatu dituzue bidelagunak, bilatu dituzue? Agian nahi baino gutxiago, ez? Baina, nik uste Gipuzkoako kasuan, harremanetan bagaudela mugimendu feministekin, bagabitz lan hori egiten. Askotan, nik uste aurriritzi asko hori badaudela, hemen sindikatu eta mugimendu feministaren artean. Sindikatuak, nik uste, arrostasunez bizi izan duelako feminismoa, orain gutxi arte, esango nuke gutxi arte. Eta bestalde, feminismoak ere sindikatuak gizonezko sindikatu ikusi duelako, industriako sindikatu bezala, ez? Eta nik uste horrek ez duela erraztu ez da gure arteko lana. Baina, nik uste eremu berriak ireki ditugula, martxoaren 8 bueltan, Bizkaiko erresidentzietan, berandu xamar, baina baita ireki genuen ate hori. Eta gero, Bizkaian izan dira, Gipuzkoan izan diran beste gatazka batzuetan ere, lortu dugu, adibidez, Arrasateko etxesetxoko laguntzan ere, horri egin genuen lan hori behiekin. Eta, guretzako ezinbestekoa da etorkizunean ere, aurreritziak utzi, eta hauekin, mugimendu feministarekin, espazioak konpartitzea eta lana egitea. Eta hori da erronka, hemen askotan esaten dugu, iraultza baldin badago feminista izango da, eta hori nik uste dugu bakarrik ezin dugula egin. Eta, hoxin.
bueno, salta ingoet galdera bat, gutxi gara erantzun duzu, eta orduan, lehen hasi zera zerbait esaten, ez dakit bereziki zerbait prestatu daukasun, alderaketarena, alegia, sektore feminizatua, halako baldintzak, eta behin baino gehiotan egin duzute edabidei begira ere bai, sektore maskulinizatuekin alderaketak egitea, ez? Horrelako adibideren bat eman dezakezu? Bai, nik uste da, azken gatazkaren arira Gipuzkoan, ikusten genula, badagoela, ez, diskriminazio hori emakumearekiko gizonezko sektore batekin alderatuz, eta, nolabait hartu genuen adibidea izan zen, guazen beste sektore bat hartzea, maskulinizatua dena, eta erakunde publikoek privatizatu dutena. Eta, hartu genuen kale garbitzaileen sektorea eta adibidea. Kategoria paretsuak, formazioa esango nuke gurean gehiago behar dela, baina ez sartuko borroka horretan. Eta hor, alderaketa horrek ematen digu, lehen esan dudana ez, emakumea izateagatik 6.000 euro gutxiago irabazten ditugula urtean. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, adibide horrek ere, nik uste beste galdera bat ere planteatzen digula, ez? Zaintzaren aitortza eta bizitzaren lehentasuna esan dudana, ez? Modan dagoen gizarte honetan, behar delako, noski, baina nik galdera botako nuke, ez? Zein ematen zaio garrantzia o lehentasuna, ez? Kalea garbitzeari edo benetan gure adinekoek zaintza duin bat izatea, ez? Gure adinekoak eta bihargu eta etzi gure ondorenkoak izango direnak. Eta hori xea horruzten dut, eta lehentasunak non dauden norbera jakingo du, eta bintzat erakundek badirudi badutela argi, ez? Denbora gutxi daukagu, eta zaintzaren gaia pixka bat albo batera utzita, sektore prekarioa zaintzarekin lotuta dagoelako, baina baita ere nahi duzu komentatu pixka bat privatizazioak nola eragiten dion sektore honi beste askori bezala, baina honi ere bai. Nik uste, privatizazioaren ezaugarriak behar batetik negozio egitean datza, eta hemen zinen kontura, kasu honetan emakumearen kontura, emakumea diskriminazio egoera batera bideratuz, eta bestalde adinekoen kontura egiten da negozioa, ez? Eta hortik aparte, privatizatzeak ere erakunde publikoen arduragabekeria bat ere badakar, ze, hain garrantzitsua den zaintza hau esku pribatuan uztea, onartezina da, hori bai, baina bestalde batetik ederki etortzen zaie, gatazka bat dugun bakoitzean, esateko hau ez da nire ardura, konpondu zaitezte, langile eta enpresariak. Eta nik uste hor beraien ardura ire ies egiten diela. Eta gero, noski, kostuak murriztaren aldeko politika garbia dugu hori. Gipuzkoako Foru Aldundia, minutu gutxi batzu dauzkagu, agian honekin bukatuko dugu, ikusiko dugu zenbat denbora behar dezun. Harremana nolakoa izan den, nolakoa den, pixka bat azaltzen. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako diputazioarekin ez dugu harremanik. Hor, gauzak kokatzeko, negoziaketa hau 2017-2018ko hitzarmenaren inguruan kokatu nahi dut. Eta hor, hasiera baten diputazioarekin izan genituen gure bilerak, eta bilera horien ostean, guk iazko urteko otsailean martxoan, ja sentsibilizazio kanpaina bat jarri genuen martxan, eta iraietik aurrera grebara jo genuen. Eta greba horiek tarteko diputazioak zer eskatu zigun, patronalarekin saiatu gintezke, saiatzeko akordio batera iristea, ez? Akordio batera iristeko mandatua. Guk etxeko lan hori egin genuen, patronalaren gehiengoarekin, Adegi eta Matiarekin kasuntan, eta finantziatzeko unea iritsi zenean, atea itxi zigun diputazioak, uko egin zion akordio horri, eta hori baino larria da, berez, baina hori baino larriagoa, eta nik uste, historian segurazki olakoak gertatuko izan direla, baina bintzet azken boladan instituzioekin izan dugun harremanetan, aurrekaririk ez duela Gipuzkoako diputazioak egin duena. Guk akordio bat bageneukan patronalarekin, bera jakitun zen, eta zer egin du diputazioak, akordioa
izenburu zuen dokumentu hori faltsifikatu azkenean. Izenburua kendu dio eta jarri dio propuesta unilateral dela, ez? Elaren proposamen unilaterala. Horren ondoren, nik uste dut, Maite Peña zen, hemendik aurrera ez dakit zein izango den, politika sozialeko diputadua, behin eta berriz gezurtatu du gurekin akordio bat duenik, eta, labait ere, ELA sindikatuaren aurkako eraso bat izan da, hau. Ze ELA sindikatua gezurterotzat jarri du gizartearen aurrean. Nik uste gaur egun denok gizartearen gehiengoak badakiela guk akordio bat izan degula. Eta hori nabarian geratzen da. Baina, esan duguna, diputazioarekin gaurkoz ez daukagu harremanik, eta azken aurreko astean ere landelegaritzak deituta bilera bat gatazkan geunden 3 parteak mai horren bueltan eseritzeko dei horren inguruan, diputazioa zen agertu. Eta guk hor, arduragabekeri izugarria iruditzen zaigu, holako ardura bati muzin egin eta uko egitea. Eta, hori diputazioarekin daukaguna harremana hori da. Eta, hor, nik uste EAJaren autoritarismo hori ere, azpimarratu behar dugula, beraien ideiak edo beraien asmoak, zapuzteko arrisku hortan ikusten dutenarekin, nola jokatzen duten, ez? Hoxe. Ez dakit gehiago luzatzeko aukera badukate, baina, hortan utziko dugu. Bai, uste nuen denbora gehiago beharko zenuela hori azaltzeko, baina eskertze izut. Eta kitxo, ordu iritsi zaigu eta hortan utziko dugu. Nik gauzitxo bat, burkatu horretik, nahi nun baita segiden atare hor gaitze niko nahi nun pixkate azpimarratu, senidekin eta egiten ari garen lan hori, eta zinbestekoa izango dela, behien babesa, bai gogoratu, ze ainiazkargite horrekin gaur 77. eguna da, erresidentzietako langileenak Gipuzkoan, eta hemendik zuen txalo eta babesik handuena behientzat, eta beste greba guztietan emakumeak lanean eta greban ari direnentzat, bai.